Normalean Gasteizen nagusitu izan den giroa izan da, bueno, elkar bizitza baketsua nor berean, elkarren kontra egin gabe eta, bueno, ba, modu paketsuan ez adostasunean, baina modu paketsuan desadostasunak kudeatzearena. Hori izan da oro har nagusitu den giroa, ezta. Baina ja duela urte terdi pasatxo, bueno, hasi ziren han hemenka interes politiko, epe motzeko interes politiko jakinen arabera, ba hainbat ikur astintzen eta hainbat beldur ba astintzen, ezta. Eta gainera hori modu populista eskas batean erabili izan da eta zeri heldu eta ba gizartearengan erresen errotu daiteken beldurrari heldu. Horren arira heldulekua aurkitu dute ba etorkin eta etorkin inguruko babes soziala, ezta. Eta hori oso arriskutsua da. Ze egia da Gasteizko gizartean badago arrazakeria. Gasteizen bakarrik, ez. Nik uste gutako bakoitzean ere badagoela aitortu gabeko arrazakeria puntu bat, ezta. Eta ordun politikoki bota den mezu horrek bat egin du gizartean etorkizunekiko dagoen mesfidantza, aurri iritzi eta alakoekin, ezta. Ordun bueno, oso arriskutsua, oso arriskutsua, ze arrazakeria areagotu daiteke. Eta beste balioen gainetik ba norberaren interes bereko ja jarri, ezta. Ibo aquí en Vitoria casi 15 años, marroquí, según lo pues. Y alguien dime que es un nombre árabe que significa la integración. Es una asociación sociocultural educativo. Nuestro objetivo es social educativo e integrar la población árabe musulmana en general y la mujer árabe musulmana especialmente en el ámbito de laboral y social. El Gasteiz de hace 15 años no es el mismo al que estamos de hoy. Pero últimamente con el tema de la época de la crisis y además la gente que usan las instituciones para algunas elecciones, esa que nos afecta mucho. Y aumenta el odio al otro y la xenofobia y la islamofobia, sí. Krisi ekonomikoak edo beraldi ekonomikoa jotako hiri bat, agian, ez, konparatiboki Espainiako beste, en fin, ez gune batzuekin esango dute ba hobeto dagoela eta bar, en fin, ez, Euskal Herriko beste leku batzuek gertatzen zaien bezala, baina nik uste nabaritu dela, ez. Eta izan da gaina krisi industrial bat, itxiera askorekin, prekarietatearen azkundarekin, zera, ez langabeziaren azkundearekin, eta gainera nik irudipena daukat ez konparatuta ba igual 70-ko 80-ko hamarkadako ba antzeko egoerarekin nolabait berreskurapena askoz ere gorabeheratsuagoa eta mantsoagoa izango dela, ez. Honalde horretatik ni uste egoera ekonomikoa txarra izanik horrek ere daukala ondorioak egoera sozialean eta bizi den krispazioan, ez, nolabait esateko, ez. Eta horri gehitu egiten zaion herri batean ba udaletxetik botere politikotik gaur egun PPk okupatzen duen botere politiko horretatik ba giroan hasteko edo auskalo zertarako ez ba bota diren pixka bat kontuak ba inmigranteen kontra eta batez ere etorkin jakin batzuen kontra edo adibidez euskararen ingurukoak. Atzo diputatu nagusiak ere egin zituen adierazpenak ba euskararen inguruan eta euskararen inguruan lanean ibiltzen garen elkarteen inguruan eta esandakoak ba hoiek ere klabe hortan hartu behar ditugu, ez? Hauteskunde kanpainako klabe hortan, azkenean beraiek beraien botu poltsa hortara bideratzen dituzten adierazpenak dira.
Baina gero, ba, azken urteetan ere egunerokotasunean ba antzematen da, ez? Ez dela beraientzako lehentasuna euskara arloa adibidez. Eta gero nola ikusten den kalean egoera, ba hori ez dakit zaila da esaten, osea ni pentsatzen dut jendearen ardurak edo izango direla, ba egunerokotasunean, ez? Ba, krisi ekonomikoa dela, langabezia, ustelkeria, ez dakit hori, Davidek ere egunero ba botatzen dituzten gai horiek, ez? Eta hortaz gain, ba nik uste dut badagoela ere bai Gasteizen gizartearen parte bat ba barduratuta dagoena ba gizarte eredu honen gainberarekin edo, ez? Hor arlo sozialean, kulturalean eta bueno, ba euskara kontuak ere hor sartu genitzake. Nik uste eta hain zuzen ere hori ez, baiko hori izateko eta, en fin, ez, bizkat, esperantza nola baite izateko motiboak eman dituela hain zuzen ere, ba, gora Gasteiz bezalako ekimen bat martxan jartzeak, ez. Ze beste hiri batzuetan non xenofobia boteretik eta bultzatu egin den, ba, agian ez da ikusi horrelako erantzun bat, ez, edo ez horren zabala behintzat. Eta hemen nik uste dut, bueno, enuke esango lozorrotik altxatu egin duela, egin dituela mugimendu sozialak, zeren eta nik uste tortzea udela eta lanean ari zirela nagotik eta Gasteiz beti izan da oso aktiboa maila horretan, baina bai nola bait, ba hori ez, erantzun bat eratu eta anitz bat, ez, kolore askotakoa aurrera ateratzeko parada eman duela, ez. Eta alde horretatik bai, nik uste dute izan dela eta udalak nabaritu egin duela alde horretatik, ez, oso molestoa egonda horrekin, ez zuela horrelako erantzun bat espero, eta nik uste dute, bueno, hain zuzen ere indar hori dela optimistagoak edo hori, ez, itxaropen gehiagoarekin egoteko aukera ematen digun zerbait, ez. Que no podemos olvidar y agradecer a otros colectivos y a otras asociaciones y plataformas que nos apoyan mucho, mucho, como Gora Gasteiz, la plataforma Gora Gasteiz, la plataforma antirracista, y agradecemos la gente de esta ciudad. No tenemos que olvidar que hay partes buenas, gente buenas y otras, no digo malas, pero que mal entendido, igual que el mal conocimiento, el desconocer al otro, eso que le aumenta un poco la fobia al otro. El movimiento de Gora Gasteiz y de las plataformas han corregido muchos errores, muchas falsedades de la gente política. Eszenario posibleen artean hor aldaketarako tartea ere badago, egon badago. Eta aldaketarako gakoetako bat litzateke batetik indar abertzaleen arteko hartu emanak. Hori gakoa izan daiteke. Zentzu hortan, emaitzak ezagututa gero importantea litzateke batez ere alderdi abertzaleak norberaren edo nork bere interes propioei bakarrik begiratu partez, baita ere komunitate bezala dauzkagun interesei arreta ematea, ezta. Eta gero bestetik badago beste gako bat, eta da Ciudadanosek ze nolako emaitzak lortu ditzaken eta segurazko lortuko lituzken botu horietako gehien-gehienak egun indar, boterean dagoen indarrari kenduko lizkioak, ez da. Eta horrek horrekatu dezake leia elektorala ere.
Nik uste dut helburua izan behar dela euskarari dagokionez, eztabaida politiko hortatik eta kanpo ateratzea. Nolabait blindatzea euskararen normalkuntza bilatze hori eta joko politikoetatik ateratzea, ze azkenean askotan erabiltzen da euskara bai aurrekontuak direla edo orain hauteskundeak datozela eta ez, ba elkarren talde politikoen arteko ikamika horiek sortzeko eta horrek azkenean ez dio mesederik egiten benetan helburua izan behar duenari, ez? Orduan hori eskatuko nieke gero gobernuan dagoen taldeari, baizik eta talde politiko guztiei. Hori lortzea zaila dela badakit. Eta bueno, aldaketa baldin badago aukera berriak egongo direla ziur. Eta aldaketarik ez baldin badago ere, ba ikusiko dugu ia ze aukera dauden. Baina hori helburua, nire ustez lehentasuna izan beharko litzateke eztabaida politiko hortatik kanpo lantzen den gai bat izatea euskara eta denok batera bentsat norabide beretsuan aritzea. Alde batetik dago, bai, PP-ek sufritu duela desgaste bat, ez, gainera, bueno, nik uste hor badaudela nola baite ustelkeria kasuak, ez bakarrik Espainia mailan gertatu indirena, baizik eta, bueno, hemen ere gertatu direna kantonen lokalarekin, edo tortillarekin, edo, krea bezalako kontuekin, horrek faktura pasa dizaiekela, baina bestalde hain zuzen ere, bueno, euskeraren inguruan edo larraldi xenofobo horrekin lortu nahi izan duena PP-ek ze puntutaraino emango dizkion botoak ere ez dago bat ere argi. Eta ero bestalde, oposizioaren aldetik agian hain zuzen ere dispersioa edo zatiketa handiagoa izango denez, eskaintza gehiago egongo dira orain, ez? Eta batez ere, eta eskaintza guzti horiek egiten dira neurri batean PP-ren ezkerraldera, ez? Orduan, horrek ze efektu izango duen, zeren karo, ni pensatzen dut Arabako foru hauteskundetarako bai nahiko argi egongo dela PP-ek galduko duela boterea, ez? Baina udaletarako, hain zuzen ere, ez dakit zer gertatuko den, ze hor importantena da nork irabazten duen botoetan, ez? Azkenean, ez? Errazago baitauka alkate bihurtzeko baldin eta espadago beste guztien altetik nolabaiteko akordio bat, kasu honetan Maroto boteretik botatzeko, ez? Nik uste dut hori, azkeneko urte hauetan ikusi delako hori, batez ere bere estrategia gauzak nahastean zentratu indela gehiago, eta gero bestetik iria nahiko geldirik mantendu egin duelako, ez? Hau da, beste garai batzuetan ikusi den azkundea edo ikusi den iniziatiba, ez, ekimena udaletxearen aurretik, geratu da oso gauza kosmetikoetan, ez? Green Capitalaren abezelakoa edo tortillaren gauzak bezalakoa, eta nik uste dut behar degula alde batetik zintzoagoa den zea bat, ez, alkate bat, eta bestetik gauzak egiten dituena. Bueno, azteko, lehen esan dudana, ez, joko politiko hortatik ateratzea euskara, udal batza elebiduna izatea ere aurrera pausu handia litzateke, ez? Eta eztabaida politiko horiek euskeraz ere entzutea, ez? Eta gero udalari dagokionez, benetan aitortzea euskara hizkuntza ofiziala dela eta duen estatus hori aitortzea, ez? Eta hori udal legedia eta ordenantzen bidez bermatzea eta gero hori benetan betetzea. Eta adibidez, lehen aipatu dudan euskararen sektore kontseilu hori berreskuratzea, benetan tresna baliagarria delako, baina edukiz osatzen baldin bada. Euskarari sail propio bat ematea udalean ere bai, gaur egun ez daukana. Ez dakit, hizkuntza politika ausart bat egitea eta hori gauzatzeko baliabidea jartzea ere bai, ez? Aurrekontu egoki bat. Bueno, zerrenda bai, hori, luzea, oso luzea izan daiteke. Si nos dejan en paz y dejamos vivir como ciudadanos con respeto, podemos vivir en una ciudad diversa y será un buen mundo, podemos participar en cualquier cosa y vivimos juntas sin ningún problema.
lo que me preocupa mucho que son mis hijos que han nacido aquí, que son vascos, que son de este país, que están estudiando la idioma de la, del país, la euskera, el castellano, que tienen que viven aquí toda la vida, y luego viene alguien que a ver, yo no digo, y le dice en la calle vete a tu país, y yo le digo, el país nuestro hijo es esto.